Hau pasuek, jadanik astebete baino gehiago pasa da etxean nire sententziaren berrespena jaso genuenetik. Eta, esan behar da, hasiera batean negar egin genuela, impotente sentitu ginela, eta, bilutsik ere, ezta? Beste askok pasa behar izan dutenaren zori berdinaren pean. Baina bitan pentsatu gabe bildu zineten, senideak, kuadrilla, anai arreba gaztetxeroak, bertsopeña, familia, gazte represaliatuak, plazara mugimendua, eta edozeinen eskubideen urraketaren aurrean urraturik sentitzen zareten lagun guztiak, eta muy bastas. Eta muy bastas, aste hontan elkarrekin sortu duguna ederrako izan delako, ez? Jakin izan dugulako ekimen izugarria aurrera eramaten, eta elkarrekin hainbestetan gauza ederrak eraikitzen jakin izan dugun moduan, eta esan behar da, ez? Azken asteko itxialdian, lan eta lan ibili zaretela, edo bisitan etorri zaretela, janaria eskutan, edo besarkada bat ekartzera, eta horrek ez daukala presio hori. Egun hauetan egindakoa niretzat, eta nik uste gu guztiontzat, suposatu duela halako edozein kasuk behar duen erantzun kontundentea ematea, ezta? Jakin izan baitugu, kalean lan aktiboa eta konpromezuan oinarritutakoa jorratzean, oraindik ere zuzenean mehatxaturik gaudela argi eta ozen esaten, ez? Halako lan moldeak aurrera eraman da, errepresioaren menpe egun ere, erori gaitezkela, behar bezain fuerte oiugatu dugula egun hauetan. Tamales asko daude nire egoeran, gainera, egun giltzapean edo espero zikin horretan harrapaturik, eta ekimen honek bultzatu nahi izan duena izan da aski da, potente bat kaleratzea. Aski da esan du ekimenak, baita ere aipatu ditudan guzti horien alde. Guztiz erabat nazkatuta gaudelako. Auzo eta herri askeak eraiki nahi ditu falta zaizkigunekin batera, eta hortan jardun behar dugu. Konbentziturik hala izango denean. Gainera argi izan behar dugu, ezin dugula ezer utzi gure sentipenak epaitzeko diseinatutako audientzien eskuetan, eta igual are gutxiago audientzia hauen nagusi diren bizardun puruzale hoien eskuetan, ezta? Argi izan behar dugu beti egon den moduan honek gure eskutan jarraitzen duela, eta pultsu zahar hori gure eguneroko lanak irabaziko duela. Como ya habréis percibido, hoy no estoy manifestándome junto a vosotras, aunque me gustaría que no tendría que haber ni una manifestación y aún así sí estar con vosotras. He decidido esconderme por un tiempo en casa de personas solidarias, y esta semana al encerrarnos buscábamos abrirnos a la ciudad para informar, para generar solidaridad y compromisos, y ahora decido esquivar la ley para dar pasos en favor de la justicia. Me escondo para mostrarme lo más públicamente posible y así dar a conocer mi caso
y el de tantas otras personas. Tengo asumida mi encarcelamiento, pero me gustaría al menos que mi detención aporte lo máximo posible a esta lucha que busca que nadie más tenga que pasar por lo mismo. Pues nos veremos pronto y el tiempo que transcurra hasta entonces tiene que servir para denunciar la criminalización de la militancia social y política que seguimos sufriendo y para que entre todos y todas recuperemos los derechos civiles y políticos que nunca debieron arrebatarnos. Segi zuen imaginaziotik tiraka eta gure nahiak nahi bezain urrun eramango ditugula konbentzuturik egon. Besarka handi bat, musu handi bat denontzat, eta laster ikusiko gara, asko maite zaituzte. Apa zuek, lortuko dugu.